keinuren bat, isiltasunen bat, errangabe gelditzen zen zerbait. Eta hortik, gaurko galdera nagusiak. Zer eraikitzen dugu, edo zer hausten zaigu, erreferenteak isilpean bilatu behar izan ditugunean, eta nola bihurtu daiteke hutsune hori paradoxikoki sormen iturri batean? Galdera hoiei tiraka, alaxe ibiliko gara. Gaurkoan, bi sortzaile zoragarriekin, bata hitzetik datorrena, bertzea iruditarik, eta orain aurkeztuko zaituztet. Lehenik eta behin Ana Jaka, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri, zer modu zaude? Ondo, pozik hemen nagoteagatik zuekin. Zeiteko paradau izateagatik eta eskerrik asko gonbiteagatik. Bai. Holako biografia labur bat adieraziko dut, bai? Ana Jaka Andoainen sortu zen, 1973an, eta Iruñan bizi da aspaldi. Kazetaritza ikasi zuen, eta bertzeak bertze idazlea da, hezkuntza proiektuetan ere sustapen hortan lan egiten du, eta bere burua disidente sexualen kolektiboko aktivista gisa definitzen du. Bi hizkuntzatan idatzi izana da, azken aldian gehiago euskaraz, poesian hasi zen, 2014an etzen diruagatik eleberria argitaratu zuen, eta hainbat liburu argitaratu ditu aurre eta gazte literaturan bertzeak bertze, Mari Mutila naiz, eta zer, ison, loaren inbasio isile, eta Mari Matrakak bilduma osoa aipatu diazu, 13 edizio ez da, 13 hortxe, eta gero aipatuko diguzu hor, badagoelako aurkikuntza bat baino gehiago aski interesgarriak direnak. Erran bezala, Anaren obrak gizarte eredu monolitikoak hausten ditu, bertzeak bertze, eta familia eta harreman mota desberdinak naturaltasunez ere erakusten. Bertzeak bertze erran bezala ere, lumatzen eta txoko feministan aritua izan da, eta gaur egun Egameko Nafarroko kidea ere bazara, ezta? Haunitzik hasiko dugu ere zurekin gaurkoan. Eta, hemen, eskinean, taldeko gazteena zaitugu Aitor Gametxo, arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon. Ongi, bai? Bai. Aitor, Lekeition sortu zen, 1989an. Hitzetatik irudietara jauzi eginen dugu bertzeak bertze. Zinemagilea da, eta irakaslea ere, tartean. Komunikazio audiovisuala ikasi zuen Bilbon, Bartzelonan, eta, tartean, bertzeak bertze, dokumental sortzaile masterra ere egina zara. Zinemak gainera, zure zinemagintzak ez du ohiko narrazioen bidea hartzen dokumentalaren eta saiakera zinematografikoaren artean dabil, bertzeak bertze, baina zuk hobekiago adieraziko diguzu, eta tartean memoria, begirada eta irudiaren, beraren autoritateare jartzen dituzu zalantzan. Bertzeak bertze, zure lanik aipagarrienen artean daude, geratzen den hori, berak baleki, fitxa, sinfoni, olako zerbait, erraten da, edo errango diguzu hobekiago, eta, gero, aipatuko diguzu zehazkiago, eta zinema jaialdi desberdinetan ibilia zara, eta aipatuko diguzu ere horixe. Marran bezala, irudia, gorputza, hitza izanen ditugu gaur izpide, eta gaurkoan garrantzitsuena Ana eta Aitorren ahotsak aditzea da. Ni, bidaidea baino ez da. Eta lehenik eta behin, asmentatatik hasi nahiko nuke. Urteak dramazkizue sorkuntzan, murgildurik. Galdetu nahi nizuen, zergatik hasi zineten sortzen, bazen bulkada berezi bat, bazuen zerikusirik identitatearekin? Nire kasuan txikitatik izan naiz historiak sortzekoa edo, banuen instinto hori edo ez dakit nola deitu, eta etzagoan loturarik momentu horretan ni ez nintzen kontziente personakoirra nintzenik, ez, baina beti munduak asmatzen, horri biltzen nintzen nire munduetan ama kontatzen dit beti, hartzen ditula bi pintza eta historiak kontatzen dituen, ez, personaiak ziren niretzako, beti gainera hitzekin. Beti historia kontatzen, gero literaturarekin eta poesiarekin harremana eduki nuenean, hori hasi nintzenean irakurtzen. Hasi nintzen esperimentatzen, poesiak egiten, orduan ez dut lotzen sorkuntza behar hori queer izatearekin, baina egia da
nik uste dut bazegola behar bat nire realitatea gainditzeko. Igual ez nintzela identifikatua sentitzen osaetzan jola simboliko bat. Askotan aipatzen da jola simbolikoa eta askotan neskak ibiltzen dira amarena egiten, halako gauza gertatzen dira, eta ni beti bilatzen ditun mundu fantastikoak edo abenturazkoak edo uste dut neska askori gertatzen zaigula, ze askoz ere erakargarriagoa da gizonen mundua, gizonen komatxoen artean, eta orduan nire garaian ez zegoen, bazegoen Pipi, Maia Erlea, bazeuden neska interesgarri batzuk, baina bai, netzako zen gehiago behar bat errealitatea gainditzeko. Igual, beste aurre gustatzen zaizkien gauzak edo, ni ez nintzen horrekin nahi konektatzen, eta behar bat nuen zerbait interesgarriagoa aurkitzeko, ez? Eta gero bai, gero nera bezaroan ja queer bezala, hasi nintzenan konturatzen zer gertatzen zitzaidan, hor bai, literaturak hartu zuela bide hori, ez? Eta bai izan zen bide bat hori adierazteko edo eskutatzeko ere bai, baina adierazteko hortaz hitz egingo dugu igual, baina hasiera bezala nik uste Adra Aitorrek kontatzen. Bai, ni oso modu antzerakoan esango nuean. Ni gogoratzen dut idazkeratik edo asintzara sortzen edo. Gustatzen zitzaidan ere hori historia kontatzea, irudikatzen dut nire DBH-ko patio ordu asko geratzen izan nire euskarako irakaslearekin, Amaia Fuldain gogoratzen dut, nik modu voluntarioan edo etxean idazten dituenak zuzentzen zidan, eta hori patio orduetan ematen zidan feedbacka eta egiten zizkidan zuzenketak. Eta ez dakit plazer bat zegoen hori sortzean, eta baita ere irudimena erabiltzean hori, historia kontatzeko gehiago, igual narrazioatik edo. Eta zegoen holan oinarrian hori, queer izate hori. Gero eragia da, gero nik ere kuadernotan eta idatzi izan ditut poemak edo hasi poemak eta hor, sentitzen nintzen eta idazten eban modu kodifikatu batean, ez? Hori, sentimentuak eta pizkat ordenatzeko eta horrek eraman zidan uste dut gero sinemara modu igual natural baten, ez? Igual, egia da, ni dokumentaletin atorrela, da realitateak ematen dizula edo eman didala orain arte segere uste dut, limiteak ez daudela oso definituak eta hori uste dut kuirrizat horrekin lotzen dela, zelan, gero hitz egin aldu horri buruz, baina hori izan da nire lotura sorkuntzarekin. Eta interesgarria da, eta ederra, nola aipatu duzun irakasle baten referentzia, tartean ez dakit gogoan dituzuen zuendako garrantzitsuak izan diren bidaideak. Familian, eskolan, lagunak, olako bide horretan, aurkikuntzen bidaia horretan, ez da? Bai, ni txikitan igual aizpa, behar esan niri gauzak irakurtzen zizkiana, gauean, ipuinak edo liburuak ni irakurtzen jakin aurretik. Edo irakurtzen jakin da, igual, berak, ez? Bai, aizpa, eta gero bai eskolan eta oroitzen naiz, ni hori historiak asmatzen dituen bestentzako ere bai. Bai, behar badagoela erakusteko, hori igual, bai, ez da soilik zu sortzea, da zarena erakusteko edo, eta horri buelta asko eman dizkiot batzuk esate dizute, baina hori zergatik egiten, zuk zeuk esaten galdetzen diozu zeure buruari, ez? Hau zergatik egiten dut, errekonozimendu bat jasotzeko edo, eta ez da ego kontua bakarrik. Nik uste dela behar duzula zaren hori, eta zaren hori izateko behar duzu hori jendearekin partekatzea, ez? Zein interesgarria, aipatzen duzun hau zeren hemen, hiruok aipatu ditugu gure haurtzaro edo nerabezaroko une desberdinak, eta batzuetan bakardadea nagusi da, referente engabezia, Aitorrek aipatu du lehen, gero aipatu nahi baduzu, hor serie berezi bat hor tartean bertzeak bertze, baina zein garrantzitsua den gero hori, horiek isladatzea, ez genekien zergatik, baina zerbaitengatik atratzen zirela ez da, edo zentzu horretan. Bai, eta gero hori adibidez, ni oroitzen naiz, adibidez pelikulak edo historia kontatzen ezkila nire ikaskidei edo jolasak asmatzen dituen, eta
bueltan etortzen zitzaidan, jendeak hori baloratzen zuela, ez? Orduan, zentzu hortan ere bidaide goiztiarrak izan ziren. Gero, bizitzan zehar izan ditut beste batzuk, eta lagun idazleak, edo beste artista, ez dakit, horiekin gauzak partekatzen ditugula, ez? Eta ulertzen gaituztela, eta baino bai, ez dakit zure kasuan. Bai, askotan nik hori ego kontu bat ere egotzi diot hori, ez? Zeran, nizeni plazer asko maten zidan norbaitek esatia, edo ez bakarrik marrazkiak, ni asko gustatzen zitzaidan ere marraztea eta eskulanak orokorrean, eta norbaitek esaten zidanean zelako polita hor plazer bat zegoen leku batetik, hori agian, zala beste begira batzuk balidatzen zuela, zelan, eta bai, horregaz asko konektatzen dut. Bestela ni bastante, sorkuntza horretan edo identitate bilaketa horretan sorkuntzak izan den papera kontuan izan da bastante bakarrik sentu dunaz igual. Bai, ez dut eukio lan norbait hurbil familian adibidez, ez? Hori bideratu duenik edo zerbait ikusi edo ez. Eta zein interesgarri hau, eta hor, karo, aipatu izan dira auzi hauek, eta ez dakit zuen kasuan, topo egin duzuen azkenean zuen ahots propioarekin, edo azkenean sorkuntza izan da ere, zuen ahotsarekin topo egiteko modu bat ere, zeren azkenean bizitzan bilatzen goazen einean bezalaxe, sorkuntzan ere, hor gabiltza batean ere tartean, ez da? Zuen kasuan gainera, baude gauza aski interesgarriak hitzetatik, eta hitza ere tartean eta irudietarik, eta hor, zuen esperientzia iruditzen zait aski interesgarria, hori partekatzen joan alizateko, ez da? Ez dakitze sentsazio duzuen azkeneko urte hauetan denboraren joanarekin egin dituzuen aurkikuntza gehiago, edo nerabezaretatik bazeuden presente elementu batzuk. Ni justa orain bueltatzen az idea honetara, ez? Norbaitek begiratzen dutzen ez dakit erantzuten baina burua jurten zaitu bai, pentsatzera aspaldion zenbat eta gutxiago pentsatzen dudan zelan ikusiko dan, ez dakit zoriontzu hau naz, ze bai ikusten naz nire burua, pentsatzen eta begira ze zinemalditan aukeratu duten nire film laburra, edo zer esan duen ez dakit nor, edo zer esan duen elkarrezketa bat, eta zenbat eta gutxiago, leku gutxiago, garrantzi ditxio motzatzen hori, zoriontzuago dunaz, ez? Baina badago jarraitzen dago goten validazio bat. Eta ibilbide horretan bilatzeraino ez dakit, ez? Zer nahi duzun kontatu edo, nik beti ikusita online arte egin du da. Bai, ez dakit. Bai, ni hasi nintzen oso txiki, behatzi urterekin edo hasi nintzen poesiak egiten, orduan, garai hortan, bai batzutan imitatzen nituela, ez dakit, juten nintzen liburutegira, eta inolako laguntzari gabe, hartzen ditu liburuak, eta benga bekerre duna, holako gautzak. Eta hartzen nuen igual haien poema bat, eta erdi kopiatu egiten nuen, gauzak aldatuz, esperimentazio pilo bat egiten nuen, eta, ahots propioa, denborarekin, ez? Eta hori, esan desuna, ez? Gauza batzuk hor zeuden, ja. Erritmoa, adibidez, oso txikitatik, hitz errazak erabiltzeko joera bat, ulergarritasuna. Badira gauza batzuk ikusten dudala, mantendu direla nire ibilbide guztian zehar, baina gero ahotsa aldatzen joaten da ere, bai? Orduan, beti irekia, beti jakin minez eta gauza probatzeko gogoarekin. Eta gorde duzuz horrek poemak? Batzuk bai, eta eskoletara joaten naizenean aurrekin egotera erakusten dizkiet. Eta bai, amak ere gorde izan ditu nire poema batzuk, eta nik kuadernotan pilatzen ditun, garbira pasatzen ditun aniladun kuaderno batzuetara, eta hor, uste dut, bazegoela kontzientzia bat, egiten nula balio bat zeukala, ez? Zentzu hortan, nik uste dut, sentitzen nintzela ja idazle, txiki-txikitatik, eta hor daude kuadernoak bai.
Eta bai edarra orain gero kontatuko diguzu sakonago, baina umeekin eta lanketa bat egiten duzu neinean horrela ematen duzula, ez da? Bai. Eta bete animatzen ditut eta galdetzen didatenean. Eta zerra idazle izatea edo, noiztik zara idazle edo, nik esaten diat, eskemen idazleak bazaudete, batzuk seguro zaudetela. Osea, idaztea gustuko baduzu eta idazten duzuna hori partekatu nahi duzunean, hori ja, eta ni garai hortan hori egiten nuen. Gero ja liburuak argitaratzearena beste pelikula bada, baina... Guztiz. Joanen gara, liburu azkenean aurre eta gazte literaturan argitalpen aniz dituzula eta gauza aski interesgarriak, joan gaitezen erreferenteen auzi horretara. Hau da, aipatu dugu batzuk erreferentik gabe hazi garela edo horiek bilatzeko arazoak izan ditugula edo kostatu izan zaigula. Eta gehiago landa eremuan hazi garenok egin batean. Zuen kasuan, hala izan zen edo kausitu zenuten hola erreferenterik nerabezaroan? Nik, lehenago zagotzu dut modura, nik honetaz pentsatzen dudanean eta duela aste batzuk ere honetan jarri behar izan naiz beste kontu batengatik, ikusten ez nire burua, nire gelaren labormen artean, ez? Telebista, komo niño egunean erregala eusten telebista hori, pizkat esaten ere, hau zure gelan atea itxita ikusteko, hor ikustena ez, serie desberdinak eta serie desberdinak ikusita bilatzen tramak, subtramak edo non bazeuden irudikatuta gaude hitz egiten 2004, 2005 inguru, eta hor hori alde batetik hori seriak gaueko ordutan a 2 metros bajo tierra, 6 feet under, eta hor zegoen hori subtrama hori David eta bere mutilagunarena, gero eratera San Queer as Folk, sala ere holan beste begirada guztiz kontrako bat, askoz bortitzagoa eta horrek bai ikusten dituen aukera bat erakusten zutelako, ez? Igual ez nintzen ez oso kontziente, nik banekien, kasu honetan banekien marikan nitzela, baina eta esan dizu da modura, nik etorkizuna beti imaginatu dut modu argitzu baten, nire buruari esaten dio, orain itxarotea tokaten da gero etorriko dira denbora hobeak, ez? Eta zentzu horretan, telebista horretan ere beste, lehio bat edo izan zen MTV-ko bideoklipak. Bideoklipak ez da? Guztiz. Niretzako izan zen pasada bat, gogoratzen hori, alemanesko azpitituluak euken, ez dakit zergatik, sintonizatzen ziren lekeitio behintzat. Bai, ez dakit zergatik. Eta hor hori, ez dakit, Teen Mom, edo Pin My Car, kotxeak aldatzen zituzten, embarazada a los 16, mundua erakusteko beste, adibiderek onena, baina nintzako izan nire realitatetik ateratzen duten gauzak, edo bideoklip konkretuetan ikusi zirenak, ez? Gehiago gainera, institutora joan, eta euskal rock radikala hor zegoelako oso errotuta, agian, urte gorenak edo pasata, baina baizarako talka bat, eta niri gustatzen zitzaidan hori izan, ez? Beyoncé ikustia hor Crazy Love, edo Christina Aguilera hor rin horretan basaz beteta, ez? Hori, derrepente aukera bat zan, gainera ere hori, internete zegoelako orduan hasiko zan YouTube urte horietan, ez? Hori da nik erreferente bezala ikusi dudana, edo horretara eraman nago galdera horrek. Eta zure kasuan, Ana, berrala desberdinak dira... Nire leku askoz ere ilunago batera. Oso iluna. Eta gainera, urte luzez pentsatu izan dut. Nik ez neukan erreferenterik. Eta kepa haiekora, egankide bati entzunion arte, erreferenteak bai bat zeudela, baina oso txarrak. Orduan, askotan uste dugu ez dugula erreferenterik, eta ez, erreferenteak, nera bezaroan, homosexualitatea, nire testu inguruan zan. Edo bekatua, edo gaixotasuna, anormaltasuna, edo gainditu beharreko fase bat. Pasatuko zaizu, gainera, nik ez nuen ez ulertzen oso ondo, netzako zen drama bat, eta nik ez nuen homosexuala izan nahi. Zen hori, madarikazio bat, eta oso etorkizun iluna ekarriko zidana, orduan oso gaizki pasatu nuen. Eta erreferenteak ziren danak heteroak. Eta lehen komentatzen egon gara, gure ikono batzuk zeuden George Michael, horiek danak,
edo ez dakit, beste batzuk, bueno, pop izar batzuk, danak ziren heteroak. Osea, homosexualitatea guztiz eskutatzen zen, gero pop, superpop eta olakoak, denbora guztian ari ziren elikatzen heterofikzio bat, etzana benetakoa. Eta, klaro, zu hor zeuden, anormala sentitzen, persona, bueno, pues hori madarikatua bezala sentitzen, eta bez egiten zen horrekin aldi berean, ari zinen radarra piztuta beste zerbait aurkitzen zenuen, eta edozein gauza zen pista bat, ez? Ni oroitzen naiz, irakurri nun lehenengo emakumeen arteko historia, amaitasunezko historia kontatzen zuen liburua, izan zen Karol, justo, pues, uda batean nengolako biltegian lanean, udatan joaten nintzen paketeak egitera, eta nire eskuen artetik pasatu zen liburu bat, bi emakume, gainera zen, ez dakit, Toulouse-Lautrecen margoa edo, bueno, baina bi emakume agertzen ziren, eta orduan bere ala esan nun, buelta eman, eta ikusi aber zer kontatzen zuen, eta ja fitxatu nun irakurtzeko. Baina ibiltzen zinen, nola ez, begiratzen, hemen, han, gero ni txikitan asko gustatzen zitzaizkean, igual gizonez janzten ziren emakumeak, eta bizitzeko abenturak, olako, ez dakit, rol generoarekin ere lotutako historien gozen nintzen, zen ni ere ez nintzen ondo sentitzen ere nire genero adierazpenarekin, oso arraro sentitzen nintzen, ez nintzen besteak bezalakoa, ez nintzen guapa sentitzen, hori landu nun Marimutianez eta zer guapotasuna ere bai, ez bakarrik onarpena edo izateko eskubidea izatea baita ere, guapa sentitzearena, ze horrekin asko sufritu nuen. Orduan bai, gero denborarekin ja, nik referente onak ezagutzen hasi nintzen ja, pixka bat, 20 urterekin edo pixka bat beranduago, hasi nintzenean bilatzen girora ambienteko tabernetara juten, jendearekin hitz egiten, beste referente batzuk ezagutzen, baina nera bezaroa oso latza izan zen. Alaxe izan zen irea, eta orain gauzaski interesgarria erranduzu pixka bat espazioen inguruan, eta hau etorri zait gogora, zen niretzako adibidez, Bilboko espazio batzuk baziren argiturri, Rabezaro ilun hartan baztanen, eta niretzat hilean behin autoko karneta atera nuenean, niretzat zen liberazioa, badulake bat, deskubritzea bat batean, kuirtasunetik, barroka, elektronika eta popaek ere bazutela tokia. Zuendako, estasun hortan edo deskubrimendu horietan, Euskal Herrian, zeintzuk izan dira espazio garrantzitsuak nerabezaroan edo heldutasunera iristeko bide hortan? Ni nerabezaroa izan zen gehiago, ja karreran nengoela Ziripot taberna Donostian, ni Iruñan ikasten nuen, asteburuetan etortzen nintzen, eta gainera niri asko lagundu zidan, lagunak, naiz eta ni bezala oso galduta egon, eta askotan animoak eman beharrean, nire kezka bueltan etortzen zitzaidan haien aldetik, baina laguntzare bai, eta lagun batek berak ezagutzen zuen bere pisukidea zen, bere ustez lesbiana zen, neska batekin harremanetan jarri ninduen, eta orduan berarekin jo nintzen lehenengo aldiz ambientera. Bueno, ez, barkatu, lehenengo aldiz bakarrik joan nintzen, Madriden, bai, ni bakarrik. Izan zen, bai. Gauza bera hartu izan niri, Donostin. Bai, baina lagunduta lagun baten laguntzagatik. Eta bai, eta baita ere, ez dakit hortaz ere mintzatu ezakegu, ze batzutan gogorra den pausa hori ematea, ez? Alde batetik beharra dago eta gero, ondo sentitu ez dakit, baina bai da momentu bat oso impactantea, ez? Guztiz. Sartzea hor, eta orduan sartu zara ambienteko taberna batera, eta orduan ja zuzea beste bat, ez? Eta zein da gure identitatea, ez dakit Aitor zuri gertatu zaizun, eta zu gero hortan sakontu nahi duzun, baino identitate anitzek hartzen gaituztetela, eta zentzu horretan konplexua dela lehenbiziko aldi hori batzuen dako. Ez dakit zuri gertatu zitzaizun edo ez den horrela izan? Zuk esan duzunarekin ana, baina oso berandu, igual, 20 piko edo duela gutxi Bilbora joan naiz bizitzen, eta
ni momentu honetan nago esaten, nagoela nire bigarren adoleszentzia bizitzen. Egia da, bai, ze hori tokatu zaigu, ez duguna bizi orain, lagunekin dudan harremana orain, igual gauza oso obvio bata, baina eske asko estimate horaz da uste dut, hori, zentzua mate dotzela, danari eta elkarrizketatik datorrela eta hartu emonetik datorrela ideietako asko ikasi dut beraien gandik azken urteetan, ni 6 urteetatik ona edo pandemia ostean mugitu nintzen. Ordurarte nik, eta hor bai, hori, taberna batera sartzea edo badulake batera, edo jai, edo el balkon de la Lola, horretan beldurretik edo joan izan askotan, en plan prejuizio asko izan ditu dalako. Nire modua lehen esan dugun bezala ere, deskartez izan zen, ez? Lehenengo probatu behar du zer dan, hau tokatu zaiguna, hori heteronormao, eta konturatu ez hitzaidala bat ere gustatzen, gero esateko, gerora ere, bikote izatea izan da nire modua, adibidez izan zen nire modua, amari izateko errezago zan esatea bikotea daukatetan mutila da, esatea baino marikana ez, de la nada, ez daukat ezer, baina hori. Da hori izan da nire prozesua, ez mutil batek itxarzi, jakin ere zer dan bikote baten egotea guzti hori, oso ondoa eramaten gara orain, baina ikusten dut zelakoa ginen 20 urterekin nago izketan, 20 urterekin asintzen mutil batekin. Eta ordutik reparo askorekin hurbilketa hori, baina orain eske ez dut beste modurik imaginatzen ez dela hori inguratuta, aniztasun hortaz. Eta segurazki horrek ere izan dezakela zer ikusia gero zure obran, gero sortu duzun lan horietan, hori galdetu nahi nizuen pixkat begirada zabalduz egin batean heteronorma aipatu duzu, Aitor, eta sorkuntza hortan biak gainera ari zarete queer perspektiba batetik, lan desberdinak eskainiz, eta galdetu nahi nizuen pixkat kontekstualizatzeko eta gero itzuliko gara berriz ere gauza anitz baitituzue adierazteko eta aski interesgarriak, zer da gaur egun queertasunetik sortzea zuen dako? Ez da, egia erran, ez da uzi erresa, Eta, bueno. Bai, netzako gauza asko izan daitezke. Eta ez beti onak, edo ez beti ausartak, eta ez beti, adibidez, nik ikusita nire idatziak eta, adibidez, nera bezaroan, queertasunetik idaztea zen, generoa eskutatzea adibidez. Edo ezintasuna, tristura, queer izateak sortzen zidan min hori guztia, hor poema horietan ikusten da, eta nire poemarik tristenak dira garai hortakoak, ez? Eta baita ere, hori generoa eskutatzearena, hori oso ariketa polita da, baina zergatik egiten nuen ez da inpolita, ez? Eta, orduan, queertasunetik idaztea, eta nik uste dut badirela egile asko, eta zinemagileak ere egongo dira, eta arte guztietan, ez? Bere queertasunekin harreman gatazkatxo izan dutenak, eta hori bere obran islatu dana, ez? Hori izan zen garai batean, gero denborarekin izan da nire kasuan onartzea, eta onartzea baino gehiago baloratzea, eta horren gure eskubideen defentsaren aldeko autua egitea, eta orduan gero pasatu da konpromisoa eta ausardia izatera, ez? Eta ja idazten dudanean, queer bezala ni naizenetik idaztea, nire begiradarekin, eta begirada dago, eta gainera nahi dute egotea, eta nahi dute realitatea anitza den bezala, islatzea ere nire testutan. Eta heteronormatibitatea ez gehiago elikatzea. Oda, fikzio hetero astun hori ez gehiago elikatzea. Orduan, berez naturaltasunez ateratzen zait ez elikatzea, hori leno ere bai, nahi gabe ere, eta referenteak ematea. Eta gero batzutan ez egitea, esan nahi dut, naturari buruzko poema batzuk idazten ari banaiz, agian somatuko da nire queertasuna, baina igual ez detain nahi eta egiten. Baina aurrentzat idazten dudanean adibidez ahetzen naiz, personaia anitzak ematen, nik uste dut mundua olakoa dela,
kolore asko dituela, eta saiatzen naiz nik ezagutzen dituanak behintzat, eta nik bizi dituanak behintzat, atera daitezela eta ez tramparik egitea, ez eskutatzea, egin izan duan bezala, bueno, hori. Ezta? Zure kasuan, Aitor? Guztiz konektatzen dut esan dabena, Anak esan dabenarekin, nik bakeak egin behar izan ditut edo horrekin, ez? Hasieran sorkuntzan ez egoen oso presente, nik dakidala bintzat igual inkontziente horretan bai, baina hurbiltzen hitzen egin nahi nituen dokumental edo filmetara, ez dakit, beste gai bat helduz edo, baina bai uste dut, eta horretan bai asko pentsatu dudala da, zinemarekin analogia bat eginez edo, begiratzeko beste modu bat eskaintzen duzunean, ez? Hor dago uste dut queertasuna edo, hor dago zerbait, agian desberdin egiten duela beste begirada batetik, ez? Hori nahi dut sinetsi bintzat. Eta gero bai, gerora heldu dut gai bezala ez derrigortuta, ez horrela jaio zaidalako modu natural baten, ez? Nahi du izan dudalako kontatu adibidez, fikzio batetan, film labur baten, aita bat zelan ateratzen dena armairutik bere semearekiko, hori izan gainera Lekeitioko kasu bat ezagututa eta galdera asko egin da nire buruari, ez? Hor uste dagoela queertasun hori, gaitik arata, gaur egun agian bai, etiketa bihurtu da, etiketak ere aukeratzen dituzunean ondo daude, inposatzen dituzuetenean ez hainbeste, eta niri batzutan bai pizkate, ez dakit, zalantza sortzen dit, plataforma handietako kolekzio bat ateratzen dutenean, LGTBI da orduan, bai dago ikustarazteko behar izan bat eta garrantzitsua da, baina gero azkenean film bezala agian oso normatiboa da, planteatzen duen narratiba, planteatzen duen arkua, planteatzen duen bukaera, ez? Eta hor uste daula ere queertasun hori. Zelan kontatu, izan aldarazko esan gura beste gai bati buruz, baina gian sortzen duen pertsona queer izan da, beste begirada bat eskainiko dio, ez? Lantzen duen gai hori irudien bitartez. Adibidez, gogoan dut, gomendatzen duzula zuk zenbaitzutan Lakuko ez ezaguna filma, ez da? Bai. Zentzorretan... Bai, hori izan zen, flipaina bat, lehenengoz ikusi noan flipatu ina bat, gerora gehiagotan ikusi dut, uste dudala pelikula bat, beste pelikula batzuekin ere gertatzen da bezala, ez? Bigarren eta hirugarren aldiz ikusteak ez du hori hiltzen, bera obra, ez? Gainera beste gozamen bat kategoria horretan kokatu aldan pelikula bata. Eta nik hori pelikula ikusi nuenean, gerora ere bere filmografiako beste film batzuk ikusita, berak, Alain Guiraudí, nik ez dakit frantzesez, baina ez du epaitzen erakusten duena, ez? Erakutzi egiten dutzu, da zuri usten dutzu egiten, ondorioak ateratzen, edo hori uste dut oso lotuta begirada, beste begirada horrekin, ez? Eta pelikula horretan oso potentea da, zelan, kurrizingune batean, ez? Pertsonaiak bizi duten sexu enkontruak edo enkontru sexualen ondorioz, hilketa bat dago, eta hor polizia altzen danean ikusten duzu zelan ohiko galderek ez duten inongo zentzurik, ez? Conocía usted la víctima, da orduan, claro, ez? Orduan da hori, gaia heltzeko modu bat ere, tematikoa izan alda, baina egiten duen proposamenak, formaldetik ere badu apustu bat, ez dutzu, hori, ez dauko inungo zentzurik. Hor uste daula bere queertasun hori, ez? Autoraren ikuspegit. Azken interesgarria diozuena, ez da? Eta zentzortan, Ana, okurritzen zaizu literaturaren arloan hegemonia egitatik, zeren LGTBIQ+ kolektiboan ere, gorputzak, razialtasuna, gaian hitz ere, zeharkatzen dituztenak auzi hau. Eta zentzu hortan, aipatu duzuen bezalaxe, badaude zinemagileak eta idazleak eta sortzaileak ere, diskurtso batzuekin, zeintzuk, behar bada, hain interesgarriak ez direnak, estetik aldetik, funtsarengatik. Zentzu horretan, film bat aipatu den heinean, zuk aipatuko zen iguke bertze erreferenterik? Bai, niretzat oso unkigarria eta oso, ez dakit,
benetan iritsi zitzaidan, Leslie Feinbergen Mari Mutilandi baten bluesa, gainera zorionez euskaratu zen. Nik ingelesez pizka bat dakit, baina ez horrelako liburu potente bat irakurtzeko gola gustura adina. Eta ondoren gaztelerara itzuli zuten baino lehenengo euskarara. Fermin Zabaltzak euskaratu zuen. Eta hor kontatzen da, Leslie, apur bat fikzionatuta dago, novela moduan idatzita dago, baina nahiko autobiografikoa da. Eta da, Leslie Feinbergen beraren bizitza, orduan nola hasten den, bera gutxi gora bera kokatuta dago, Stonewall. Ez ari gustatzen estatu batuetako referentzi bat ematea, baina, eske benetan oso potentea da liburu hau, ikusten da nola bizi zuten orduko butxak. Eta, netzako nire genealogian beste butxen historiak ikustea asko gustatu zitzaidan, benetan unkitu ninduen. Nola dabil rol, egoten da transizioa hasten du, baina gero atzera egiten du, oso ondo azalduta dago zergatik egiten duen, ez dela zerbait, askotan gauza hauek ulertzen dira barrutik aterako balitza dizu bezala, eta askotan da, gizarteak eramaten zaituela erabaki horiek hartzera, ez bazaitu onartzen, ez? Adibidez, berak, hor kontatzen da nola butxa askok lan egiten zuten fabriketan, eta oso ondo eramaten zian bere lankide gizonezko lankideekin, baina momentu batean lana eskaseatzen hasten danean, rolloa ez da inona, zuek emakumeak zarete zoazten mendik, ez? Eta orduan transizioa egiteko arrazoi bat hori da. Eta horrek zer dakarren bere harreman afektiboan, bere orduko neska lagunak ez du gizon batekin dago nahi. Hor, mila gauza lantzen dira eta benetan gertatutakoa dira superinteresgarria da. Bai. Eta horren ondotik irakurri nun, gainera nahiko denbora laburrean, Okulto Sendero, Elena Fortunena, Celia personaiaren egilea, eta horrek ere, dia netzako bi liburu, askotan, lesbianen historia asko ari dira kontatzen gaur egun, askotan oso erromantikoa direnak, eta igual falta zaigu pixka genealogia horren literatura bat izatea. Eta bi liburu horiek Okulto Senderon kontatzen da Elena Fortunen historia ere bai. Baina dago pixka hori mozorrotuik, ez? Orduan idazlea izan beharra margolari bada, baina eta ze gaizki pasatzen duen, oso baita ere oso interesgarria. Bai, referentzia interesgarriak, irudietarik, literaturatik ere, joan gaitezen orain hitzetara, Ana, gero joanen gara Aitorren gana, hitz bat sortzen duzunean, errealitatea ere sortzen alduzu, gogoan ditut, bertzeak bertze, zure haur eta gazte literaturako liburuak eta aski gauza interesgarriak planteatzen dituzulako, zeren izendatu arte existitzen ez delako zerbait batzuetan, ez da? Bai, eta ez, hemen Euskal Herrian esaten hori da izena duenak, nola da, izana badu, baina nire ustez eta nire praktika poetikoan hori saiatzen naiz egiten, da izendatu dezagun izana alizateko. Netzako badira gauzak existetzen direnak, baina ez direnak izendatzen, eta queer personok oso azalean bizi izan dugun zerbait da, ez? Badakizu sentitzen duzula zerbait, baina igual ez dakizu, ez? Eta orduan ez da bizigarria izena eduki arte. Orduan nire praktika poetikoan, eta nik uste dut hau dela artiston eta aktivisten lana ere bai, errealitatea bizigarri egiteko, gauzak izendatu, azaldu, fikziozko lanak edo dokumentalak edo. Ematea gizarteari tresnak, hitzak, errelatoak, errealitate horiek ezagutarazteko, ulertzeko eta bizigarriak egiteko. Azkenean askotan hilala biziko kontuak dira. Persona trans batek ez badaki aukera hori duela bere bizitza bizigarria izateko, agian bere bizitza oso tristea edo imposiblea bihurtu daiteke.
Osalako polita da, interesantia. Ze uste hori kausa-efekto logika hori alderantziz jartzen da, ez? Osea, ez da existitzen da eta izendatzen ditugu, sino izendatzen ditugu dago dira errealitatea edo, ez? Bai. Guztiz, guztiz. Eta atera dela, lehenago ere, generoren auzia hizkuntzari dagokionez, ezta? Aitor, adierazi duzu, zuretzat ere interesgarria izan dela ere, zure zinemagintzarako, zentzuretan molde horiekin ere, jostartzea edo aritzea. Eta hemen, oso interesgarria da, Nafarroan ere xoka abia puntu hartuta, dinamika aski interesgarriak sortu baitira. Hasiko gara zurekin, Aitor, zuretzat hizkuntzaren auzi hau interesgarria ere bada, baliatu alizateko zure zinemagintzan? Bai, niretzako bai. Zinema dauko gauza bat, ez dakit nori entzunio. Gero, ez naz akordaten ondo aipuekin, baina uste dugu Godard zala. Zinema dela hizkuntza txarto hitz egin alduzun arte bakarra edo, ez? Osea, ahoskotasuna hor dago eta egon alda literaturan ez dagoen modura beste bat, Hau ere asko gustatzen zaite analogiak egitea, ez gertatzen da zineman eta gauza ekibalentak badaude literaturan, ez? Eta hau esan da hori, agian ez da hain esplizitua, osasuk literaturan hitzak ematen dituzu beste batek irudiak sort ditzan, ez? Eta hor, zuk esaten zenuena, da oso polita iruditu zait, badaude momentuak eskutatu nahi izan dituzunak, babes mekanismo bat bezala edo, eta beste batzutan, autu bat egin, generoa erabiltzeko adibidez. Claro, zineman irudiak zaude eskaintzen, hor saiagoa egiten zait honetaz pentsatzea, baina badaude moduak irudi horiek irakurgarri egiteko, hor dauden rekurso guztiak erabili ahal izan da, soinua, fuera de campo kontzeptu hori, ez dakit, kameraren eta grabatua izaten ari den sujetu horren arteko distantzia, ez dakit badaude esateko beste modu batzuk ez direnak ez hitz ez irudi, ez? Edo irudi direnak, baina hori, rekursoak erabilita, zinemak eskaintzen dituen rekursoak. Eta uste dut hor dagoela niri ikustea eta egitea gustatzen zaidan zinema mota, ez? Erronka bezala planteatzen dituenak irudiak ikusleari, ez? Eta hor, lenguaia edo hizkuntza, hor dago, ez? Bai presentziagatik edo baita ausentziagatik ere. Guztiz. Eta zentzortan, aipatu diguzu lehen, Ana, ekitaldi hau, hasi aitzin, Nafarroan dinamika desberdinak eramaten dituzuela egamen, xoka tartean, eta iruditu zait, aski interesgarria hizkuntzari dagokionez, euskara eta disidentzia, kuirtasunetik, kontzeptu horiek azaltzerik bai pixka bat? Egamen sortu zen proposamen bat, eta da xoka jardunaldiak, eta xoka dira euskara eta disidentzia lotzen saiatzen diren jardunaldi batzuk, eta aldi berean da itanoa hitz egiteko modu bat. Orduan, ez toka, ez noka, xoka. Orduan, litzateke beste modu bat ez bitarra, beste hizkuntzetan sortu diren bezala hitz batzuk ez bitarrak, euskara ere eukitzeko. Baina, klaro, ez bitartasun hori landu daiteke xokaren bidez edo beste modu askotan, eta generoari, euskarak askotan generorik ez duela pentsatzen den arren, euskarak baditu genero markak, eta orduan pizkat horretaz hausnartzeko, eta euskara eta disidentzia lotzen dituen beste gauzan gainean hausnartzeko jaiotzen dira jardunaldi hauek. Orduan xoka da alde batetik itanoa hitz egiteko modu bat, eta baita jardunaldi horiek. Orduan, ja laugarren edizioa egingo dugu aurten, eta hor landu da adibidez saio bat egin zen queer literatoak, eta etorri ziren Juan Jolas Agarreta Itxaro Gorda, beste batean ekarri izan ditugu euskal eszenan aritzen dian artistak, edo egun batean ere boio berso saio bat antolatu genuen. Pizkat komunitatea, euskal queer komunitatea sortzeko, eta baita ere pentsarazteko. Gu oso
Olakoa gira. Eta arestien mintzatu gara, ni aspaldian Madrilen bizi naizela, eta gero hori bukaera aldera aterako da behar bada, baina Iruin herrian eta Iruinean ikusten dut hurbiltasunagatik Nafarra izanik halako adierazpide anitz eta mugimendua, ez dakit sentsazio hori duzun zuk Bilbo aldean itzuli zarenean, edo gaur egun Euskal Herrian. Bai, ni ikusten dut hori auzo mailan eta euskararekin lotuta, Bilbon bizi dudan realitatea kontuan izan da. Hurbil ikuste dut, lagunak eta ditu dalako baita ere asanbladetan eta sartun da. Bai. Niri gertatu zitzaidan, ez dakit momentu da esateko, baina euskararekin lotuta ere, ez dakit aurreratzen nagoen, baina kanpoan bizita, exilioa bizita, eso zelan, kanpora joan berri izana, hori nintzena izateko edo hori bizitza bikoitz hori zelan apurtzeko bai gertatu zitzaidan, nikan mutilaguna izan da gazteleraz egin nuela nire realidadia, realidade, queer, marika, momentu hartan zaena, eta gerora bueltatzean bai konturatu nintzen edo hitz egiten nuenean desira verbalizatzen ebanean euskaraz, hor zegoen nolabaiteko lausotasuna edo? Edo sorpresa hasieran, ostra, hau nago esaten, eta hau nago esaten sexu harremanetan, erabiltzen dituzun hitzak euskaraz esaterakoan lehenengo hori, ez dakit deskubrimentu hori edo gogoratze dut gauza oso potente modura, bai. Hau konexioa zeren sexilioa aipatu behar nizuen, eta auzi hau justuki, orduan izan da magikoa ere egin batean, eta hau galdegin nahi nizuen, zuendako alaxe izan baitzen, edo, berez askapena ala desterru. Sexilioa. Bai. Ja, bai. Jo, komplikao, nik behar izan modura bizineban, nik bai esaten dut, etorkizuna argitsua izan zen, edo ez neban oso gaizki pasatu, edo superbibentzi mekanismoak garatzen duzuz, baina bai, banekien bai edo bai, atera behar nintzela herritik, nintzen hori anutzi eta gerora konektatzeko, bueltatu eta desegin hori nintzen hori, identitate berri batekin edo ez dakit horrela esateko. Eta orduan nitzako bai ziren aukerak eta kariño asko gogoratzen duten urteak ziren, eta, baina bai esate dut, eta ezagutzen ditut ere hurbileko lagunak ez dutenak bizi izan prozesu hori, herrian bertan bizi izan dutenak beraien sexualitatea eta inbidi punto bat moten hau, esatea zergatik ez. Orduan, ez dakit, ez nuke jakingo erantzuten, oso argi. Eta zukana? Niretzako sexilioa gehiago izan da personekin. Ni Andoainen, ni Iruñan bizi naiz aspaldi, eta igual Iruñan egia da, askeago sentitu naizela momentu batzutan, baino Andoaindarra izanik Donostiara joaten nintzen esan bezala ziripotera, eta bai zala bizitza bikoitza, orduan. Alde batean zegoen, sexilioa hori zen. Bizitza, ez dakit ikusi duzuen duela gutxi atera dan pelikula bat, alabarik txikiena, edo La hija pequeña, filminen, bai. Eta hortan, hor, personaia neska lesbiana bada, Parisen bizi dana, gaur egun. Idazlearen liburua irakurri dut, uste dut, Cabaret Voltairen argitaratutakoa, berez jatorria, Algeriarra da, ezta? Bai. Eta orduan, badu erlijioaren gaiare bai, nahi oso identifikatua sentitu nintzen eta pentsa zenbat urte pasatu diren. Eta oraindik ere, holako gauza gertatzen diren. Orduan, netzako sexilioa izan zen, hori, bizitza bikoitz bat eramatea. Orduan, leku batean nintzen, modu batean, edo, alde bat eskutaturik edo, eta bestean, lesbiana nintzen. Orduan, hori gertatu zait, Andoain Donostia, gertatu zait Iruñan, Iruñan ere, garai batean, orain oso persona ikusgarria naiz, oso lesbiana ikusgarria, baina garai batean ez. Eta Madrilen nengoelarik ere bai, hor jo nintzen, hori 3 hilabetetan egon nintzen bizitzen aspaldi, eta lan egiten nun egunkari nahiko eskuindar batean, eta gauez txuekan egoten nintzen. Orduan, esan nahi dut, hiria, herria, netzako ez da
gertatu alako etenik. Eta gero, aipatu desuna hitzen oso interesgarria ditu zait, ze egia da, askotan gure harremanak ez ditugula izan, Euskaldunon artean. Zegoen azkenean, bilatzen da zu, askotan kanpora mugitu behar izan gara, edo herrian ezin izan dugu bizi, bueno, ni nire kasuan gainera Euskaraz bizitzen hasi nintzen beranduago, osea, ni txikitan ez nintzen Euskalduna, orduan, eta nire bezaroan Euskaraz banekien, baina nire harreman, nire testu inguruan nahiko erdalduna edo gaztelduna zan, ez? Orduan egia da, ez dituzula hitzak desioa izendatzeko, eta asko dira mailegutzak, boiera hitza bera, gainera genero markarekin, eta Guztiz. eta olako asko, ez? Orduan Mario Kerrak liburua sortu zanean, gai hiztegia, osea, egon dira iniziatiba batzuk, hiztegi hori edo berreskuratzeko, zegoen hori eta ez ezaguna den hori, bueno, pues ezagutzera emateko, edo hitz berriak sortzeko. Hitz berriak sortzearenak badu bere zailtasuna gero, bueno, erabileran eta, baina, bueno, behintzat, bai. Zinegoak egin zuen oso karteleria polita bain urten bat, edo bi igual. Hitzak karteletara eraman, Vale. Eta joan gaitezen landa eremuetara. Zergatik kostatzen zaigu bertze baserritar bollera bat, nekazari maritxu bat imaginatzea. Kuirtasunak oraino badu hiriarekin konexio hori, berrezko konexio hori, auzian ikuste, bueno, auzietako bat badela ez da, aipatu zuen gixan, kuirtasunetik bizi eta herrian bizi alizatea maila batzuetan, errealitateak ez dituela gauzak erresten, ez da? Eta baino, erronkak badaudela, zeinbait eremu ertxietan, ireki direnak, hori nabaitzen dunik baztanen, landeremuetan, zein esparrutan ez da, zorionez, baino, oraino... Bai, ni ez naiz landa eremukoa, bueno, nire Andoain nahiko herri handia da, eta alere, azkenean ez, baina, bueno, nik uste dut, edo pentsatu nahi dut aldatzen nahi dela, ze herrietan badaude taldeak, Andoainen bertan dago, bueno, zonaldeko talde LGTB transfeminista bat, osea, ikusten dut, Zizurren ere dago Marikaroa, eta herri guztia ez, baina queer jendeaz aratago, jende alkartzen da gure alde egiteko gauzak, eta, bueno, bai, ikusten dut badagoela mugimendua, bai. Badago, bai, Lekeition ere Armairu, eta gero Lehartibai mailan ere desbiauk batu ziren, Gernika Luma, lagun batago hor, Durangon ere badaude, aitzaki horrekin orain dela 4 urte edo batu ziren, eta nahiko majo bat, eta antolatzen dute, noiz izan zanondara hilabete edo egin zuten programazio lan oso eder bat, badago hor zerbait, ez? Bai, eta gero nik ez dakit, osea, egia da fikzioan ez dagoela, nik ez dut gauza askorik ezagutzen, osea, ezagutzen dut Ander pelikula. Hori izan zen, bere gunean, ez? Baina jende askok ez du ezagutzen, osea, galditu da pixka bat. Reivindikazio bat egiteko unea izan daitekela ere, konektatuta zure sorkuntzarekin ez da, ipatu nahi diguzu? Bai, nahi izan nuen, bai, omenaldi txiki bat egitea Mari Matrakak bilduman, eta orduan 12. zenbakian Ander eta Jose agertzen dira. Ander pelikulako protagonistak, eta orduan marrazkilariari bidali nion pelikula horren fotograma bat, non biak ikusten diran elkarri begira, eta marrazki bat dago ipuin horretan, hori irudikatzen duena, baina nik herriberan kokatu nituen, eta zainzuriak landatzen. Eta, bueno, jendeak igual ez du harrapatuko, baina, bueno, nik beti esaten dut, eta egia da, egon naizen eskoletan, irakasleak ez dut ezagutzen pelikula, orduan ari naiz kanpaina egiten. Abitu, errebindikatzeko... Bai, iruditzen zait, aukera, ez da? Bai, oso pelikula ona, eta garrantzi handikoa, bai, errebindikatu behar dugu. Bai. Eta zuk, Aitor, egin zenuke errebindikaziorik euskal sorkuntza garaikideari dagokionez, zentzu horretan nola zuetako erreferentea izan den sortzaile bat, film, izan daiteke ere kantari, idazleen bat? Euskal Herri mailan edo... Bai, eta gero ere aukeratu dezakezu nazioarte mailan ere, Bai,
gertaitzen zait atzerako zerbait, euskal sinema etiketa horrekin, balio duela, nahiko, batzuetan konfliktiboa iruditzen zait, industria bat dagoenen atzean, eta, interes asko, eta baina, nik nire zine referenteak bai izan dira, sinema garaikide bezala ulertuta, eta askotan hizkuntza edo, ez dago, ez da egiten horren reivindikazioa, gehiago hori kontatzeko modu bati buruz edo, eta hor bai ditut buruan, zenbait autore edo, baina Euskal Herri mailan, nik itzako Ander izan zen, galdera plantatzen zenean Ander etorri zen gurura, eta gerora kasualitatea, bere gunean izan zen, kriston historioa, ganera uste dut hori, kres banago bitarteko handirik egin gabe edo, ez da peli bat, diru laguntza asko edo jaso eban, baina hala ere lortu zuen egotea horre panoraman edo elkarrizketetan, gogoratzen dut, orain dela esan bat izango da, 10 urte igual, Gutxienez, bai. Eta gero film laburren esparruan bai daude, orain izenburu konkreturik ez dut ezagutzen, baina bai daude gai batzuk ari direnak jorratzen, eta nik egingo nuen aldarrikapena da, forma aldetik alizatea zelan kuestionatu hori narrazio lehen esan duan bezala, narrazio modu hegemoniko hori edo, oso zaila dela, laburra bera luzearen aurrean da gauza bat ez dana guztiz ulertzen, baina uste dudalako bai, adibidez nik sinema esperimentala ere ikusi izan dut edo hortik nator, mastera ikasi nuen garaian, fikzioaren kategoria horren barruan, zine experimental asko ikusi nuen, autore oso desberdinena, egiten duten apustua irudiaren autonomia, dialogoarekin konparatuz edo, eta hor uste dut sinema experimentala bera definitzen da denagatik baino ez denagatik, praktika oso desberdina daude barnean, eta badago sinema autobiografikoa, badago experimental etnografikoa, eta guztiak partekatzen dute etiketa berdintzu hori, eta hortik esango nuke gehiago igual heltzen dio dala nire referentei edo. Interesgarria, bilaketak ere egiteko garaia da, eta gehiago ere film laburrak ere aldarrikatzeko, ez da, hor erronka dugula anitzek. Bai, ekoizpen aldetik ez da askorik aldatzen, lana atzean dago lana, bai. Guztiz. Ana, eta zuk literaturan arloan izan duzu referenterik euskaraz? Juan Jolas Agarre bera, Zinezko maletak adibidez, Itxaro Borda, fundamental, eta oain adibidez ari naiz irakurtzen euskal poeta gazte batzuk, gazteagoak, Lizar Begoña, Elena Olabe, badago mugimendua mundu boieroan eta gauza interesgarriak egiten, eta bai. Izugarri, bai. Zein garrantzitsua izan zen Zinezko maletak liburu hori. Orain dela 4 urte du irakurri naban, eta flipaina ban. Pasada bat, hori ordurarte imaginatzen ez dozu zanak, hori sexilioa, irudi hori enterru horretan kointziditzia travesti batek eta bere betiko lagunak, pasada bat. Bitu, errebindikatu dezagun Juan Jolas Agarren lana ere bertzeak bertzezte. Bai. Legez eskubideak ere irabazi direla, solasaldiaren bukaera aldera iristen ari garen honetan, adirazi ere, aldi berean ere gorroto diskurtsoak ere goiti egin dute, lotxarik gabe gainera. Une hauetan, zein da sortzaile queer baten erantzunkizuna? Nik uste dut, lehenengo erantzunkizuna da artea sortzea, ez erren gainetik, eta nik uste dut hemen izan behar dugula ere, gauza bada manifestua idaztea, eta beste bat literatura egitea edo zinema egitea. Baina hori esan da, nik uste dut, lehen esan dut, tramparik ez egitea, eta fikzio heteronormatiboari ez mesede ez egitea, eta ez delogoz ultraeskuinari mesede ez egitea. Orduan nik aukeratu behar badut gaien artean bat
ez dut aukeratuko haiei mesedea egingo dietena. Osea, hori garbi. Seguramente nik idatzitakoa ez die inoiz mesederik egingo, baino, bueno, ulertzen didazue. Eta hori, aukeraketan, erreferenteak eman, osea, pixka bat, bai, gure tokitik, pues, erakustea, ez? Zakit. Guztiz, beste modu batera, igual egin aldera gauzak ere. Askotan niri konfliktoan sartzen hau ere, irudikatze hutzak, ez? Osea, zuk irauk alduzu eta bestakit pertsonaia bat geizki utzi alduzu edo intentzio hori dago, baina irudikatze hutzak ez dakit batzutan kontrako norabidea ere eduki aldu, ez? Ez dakit humanizatu leikeen olako zer irudikatze hutzagatik. Eta askotan beste nonbait fokoa jartzea ez dakit eguneroko keinu bat edo beste erlazio mota bat, horretan uste dagoela Guztiz. Bai, gero, bai, harreman, osea, askotan, bueno, nik hitz egin eta asko pertsonaiei buruz, baina gero daude harremantzeko moduak, familia anitzak, osea, gauza pilo bat, eta da errealitatea erakustea. Eta gero ere bai, bueno, alde batetik egon behar dugu adi, hauek ze egiten duten, pixka kontra egiteko, baina ez da ere segotea haiek ez dezatela markatu gure egitekoa, ez? Eta izan gaitezen askeagoak, eta, bueno, guk ere gure gauzak egin, eta gure haiekin, osea, haiei gehiegi begira egon gabe, ez? Asko gustatu zait esan desuna, ez? Gauza ez normatiboak sortuz, osea, irudimena, mundu berriak sortzeko botere hori, ez? Guztiz, eguneroko keinuak ez ere tartean, ezta? Hori funtseskoa azkenean, diskurtso eta bizitza dinamika batzuen aitzinean, eta hilabete honetan aldarrikapenez gain besta, koloreak, banderak, dragak. Zer dago bestaren gibelean? Hau da, postasuna batzuetan ere aldarrikipenik erradikalena ere bada, zuen ustez? Ni pentsatu baiet. Osa, badago hor borroka bat, baina gero ez baduzu dantza egiten, zetarako, osaoz... Hori da. Bai. Ni orain hori ikusten naiz, barriro ere, soy un pesado, baina hori, lagunakin ateratzen naiz juergan eta sortzen dan gauza bat hor korro baten, korro de las patatas ditzen duguna. Eta saoz dantzan beste modu batera, ez dakit, hori da niretzako momentu honetan, hori behar dudana, eta hori ere ikustea, ez? Fikzioetan irakurtzen hori liburu bat ere, bitu bane. Ez naz gogoratzen izen buruaz, baina un deseo no se quede amistad. Bueno, hor daukat, gero. Eta gora aipatzen du hori, ez? Bera boiera da, eta frantzesa, neska gazte bat, 87koa, ez dakit izena. Baina gora aipatzen du hori laguntasunaren boteria, ez? Eta flipatzen nago hori, bueno. Bai, eta nik uste guk drama asko daukau, baina poza ere pilo bat. Ze azkenean, igual, nik ez dakit hetero batek hori sentitu duen inoiz, baina gu sentitzen dugun poza. Ja, sentitzen garenean ongi, sentitzen dugunean gure bizitza bizigarria dela, aldegula maitatu, aldegula harreman politak izan, osea ez dakit nola esan, osea postazun hori, eta benetan ikuste dut gure harrikapenetan hori ere badagoela. Osea, gu ateratzen gara pozik, hemen sentitzen garelako hori familian, adizkiden artean, eta etxean bezala, eta badakigu zer den etxea ez eukitzea, orduan, barkatu. Guztiz. Nik ikusten dut hori, eskoletara joten naizenean aurrekin ere bai, eta ez diguzu galdetu, baina hor zegoen, lehen hitz egin dugu, zer ematen digun artea egitea, idazteak nire kasuan, eta niri ematen didan gauzarik politena da, ikusten dudanean aurrek batez ere. Nik idatzitakoa aurrei laguntzen diela. Eta nik uste dut postasun hori, maitasun hori dagoela gure aldarrikapenetan. Eta bai, horrekin lotzen dut pixka bat, bai horri ikusten dut, nola bueltan etortzen zaidan, adibidez Marimutiana izeta zer liburuarekin, ume batzuk etortzen dira, hori irakurri ondoren, zerbait egin dielako, aldatu dielako bizitza. Zerbait eman diela oso sakona, eta orduan etortzen dira maitasun horrekin, eta hori da nik uste dut gure manifetan eta gure jaietan ikusten dana.
Eta zuri ere gertatu zaizu artearekin lanarekin, ezta? Pentsatzen hau, justo, oseako polita esan duzuna, eta zentzua ematen badotzu egiteari da, bueltan etortzen datzen guztiagatik. Nik orain konektatu eta nik film labur bat egin eman, azaroan estrenatu zen, bueno, nire amariren inguruan da, kuertasuna ez dago guztiz presente, bai dago zelan, inevitablemente, baina bai jasotzia bestien gandik, gainera zelan konektatu duten agian, galera esperientzia personal batetik, beraiek zelan konektatu duten bere historioarekin, ez? Eta hori jasotzia da azkanean zentzua motetzuna, horretarako egiten dira gauzak, ez? Osea, ez dakit. Guztiz. Nik uste dut, unea derra dela, publikoak galderen bat baldin badu, edo ez dakit streaming bidez daudenek igortzerik duten galderen bat, edo gogoetaren bat, holaxe familia giroan gauden honetan, edo zuen kasuan ere, zerbait adirazi nahi baduzue, hola, aipatu, edo galdetu ez dizuedana, azkeneko bi galderak baditut eta itzuli gaitezen abiatu ginen toki hortara. Zer erreferente izan nahi zenukete pixka bat arteari dagokionez, baina baita ere LGTBIQ+ kolektiboko kide bezalaxe. Zentzu horretan, utxuneren bat betetzeko bide hortan, Zer referente izan nahi genuken gu? Bai. Gu erreferente bezala? Bai, etorkizun baterako, bai. Ez. Bueno, edo sortzen duzunak, ez? Edo beste referente, edo topatzea, kanpoan, edo... Berez pentsatzen nuen, zuek, zer eskaintzen duzuenarekin, zein modutan nahiko zenuketen jendeak zuek horritaraztea, adibidez. Hola, hobekiago, ez da? Bale. Ostras, ez dakit, ez dakit zehosera esateko, barriro igual, esamat eta, galdera, hori, esamat eta kontzientzia gehiago izan honetaz, nik, hobeto pasatzen dut ez, baina suposatzen dut, nik ikusten naizen modura hori, gela horretan bakarrik telebista ikusten, norbaitek ikusi alba da, ez dakit posible dela, beraien mugikorretan, gaur egun ez dakit zelan ikusiko da zen gauzak, baina ikusi alba da posible dela gauzak beste modu batera egitea, ezinearekin lotuta adibidez, esaten du, kontatu aldituzula historio horrek asmatzen zaudetenak beste modu batera, eta posible dela hori irudikatzea beste esan duguna, beste keinu batzuk, beste harreman mota batzuk, beste harremantzeko erak eta... Bai, polita hori, Aitor, bai. Eta zukena nola itxiko zenuke, solasaldi hau zen zortan? Niretzako nahi gustatuko litzaidake, eta, neurri batean, pixka betetzen nahi naiz, Bai, gogoratua izatea, gogoratua edo behintzat nire obrak, ni berdin zait, baino liburuak edo nire obrak aurrak batez ere, baino, helduak igual behar bada ere bai, identifikatuak sentitzea hor irakurtzen duten hortan. Osea, aurkitzea jendeak referenteak, bai. Behar dituzten referenteak. Adibidez, gertatu zait, igual hori, adibidez, eskola batean jo nintzen eta loaren inbasio izilean dago, familia bat non ama hilda dago, ez dago amarik, eta orduan justo, eskola horretan zegoen haur bat bere ama hilde egin zana, eta orduan galdetu zidan, eta zergatik egin duzu familia horrela, eta esan nion, eta zergatik ez, horrelako familiak daude. Eta ez zuen besterik esan, baina gero kontatu zidaten bere historioa, eta mutiko horrentzat seguramente importante izan zen hori irakurtzea. Orduan, bai, erreferenteak eta jendea posible izatea guk igual eduki ez deguna, identifikazio horiek egiteko. Guztiz. Bai. Bai, bukaera ederra, Aitor Gametxo, Ana Jaka, plazer bat izan da zuekin solastatzea, gaur haunitz ikasi dugu, nik uste, erreferentzia desberdinenik bederen apuntatu ditut, seguraski hemen presente zaudetenok eta streaming bidez ere tartean, plazer bat izan da, eta erran bezala, esker mila gonbidapen honengatik, eta, horrengo bat, arte? Eskerrik asko, oso gustora, nire bai.
daki zenbat